Tantak, uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Euskadiko urmasak milaka milioi tantaz osatuta daude. Tanta horietako bakoitza berdingabea da. Baita funtsezko sistema baten, kate handi baten katebegi bat ere, gure uringurunearen katebegi bat alegia. Tanta horien arrastoa jarraitzea eta uraren zikloa osatzen laguntzea da, uraren Euskal Agentziaren zeregina bizi ahalmen guztia garatu dezaten. Lasai garatzen den gizartean sinesten dugu, natur eta gizarte ingurunearekin harremanetan, baliabideen eta batez ere, uraren kontsumo arduratsua egiten duen gizartean. Batzuentzat, tanta hutsa dena, unibertso osoa da urarentzat. Naturaren indar eragilea, Leonardo da Vinzik definitu zuen bezala. Uran, dena da ura. Iragana, oraina, etorkizuna. Horregatik deitu diogu Tantak podcast honi. Azken tantaraino, aurrezten laguntzen duten jarrerei balioa emateko. Natura ingurunearen degradazioa murrizten duten portaerei zentzu berria emateko. Eta gure bizikalitatea hobetu eta elkartasuna eta justizia soziala sustatzen duten jokabideen edertasuna nabarmentzeko sortutako divulgazioguneak. Baliabide, simbolo eta bizi jatorri baita ura. Bustiko altzara gurekin? Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, Euskal Hidronimia. Historiaren etimologiaren eta irudimen dosi handien ondorio dira Euskadiko uren izenak. Euskal Hidronimia, geurea. Ura gaizki banatuta dago. Alferrikako ur xautzeak dira uholdeak. Ibaiak okertuta daude eta zuzendu egin behar dira. Itsasora doan urgeza ur galdua da. Denok entzun ditugu inoiz horrelako esanak, gure imaginario kolektiboaren parte dira. Uran baztertu egin nahi ditugu uste horiek, bai eta beste batzuk ere. Izan ere, baliabideen gehiegizko ustiapenarekin tolerantea den pentsamendu eredu bat sortu dute, eta sineskeria komunoker horien ondorioz, batzuetan aurrerapenaren parte gisa onartu izan dugu ingurunen naturalaren degradazioa herritarrok. Uraren inguruko topikoen artean, paradigmatikoak diren bi klixe kontrajarri daude. Alde batetik, ura urria dela dioena, eta bestetik, ura baliabide mugagabea dela dioena. Araba, ez da urik falta, baina ez dago sobera, ez bata eta ez bestea. Kanpoko espazioaren handitasunetik ikusita, urdina da gure planeta. Urak lurrazalaren 171 estaltzen du, baina ur horretatik guztitik 100 baino ez da ur geza eta erabilgarria. 100 eskas hori ezinbestekoa da DNA-aren erreplikatzea lortzeko, fotosintesirako edo arnasketarako. Beraz, osagai biologiko ordezka ezina da ur geza, funtsezkoa, ezagutzen diren bizitza mota guztietarako. Energia bezala, ura ez da ez sortzen, ez suntsitzen, eraldatu egiten da. Etengabe mugitzen da, eta egoera likidotik solidora edo gasera aldatzen da, eta alderantziz. Iraganean ozeano izandako ur molekulak hodeiak dira gaur egun, eta etorkizunean zuhaitzak, ibaiak edo zure gorputzaren zati bat izango dira. Beste era batera esan da. Gure planetako urgeza ez da ez gehitzen, ez gutxitzen, berritu egiten da. Eta bere bizizikloa 11 aldiz betetzeko duen gaitasun magiko horri esker berritzen da, hain zuzen ere. Kutsadura da munduko ibai, erreka, laku, akuifero eta ezeguneetako urgeza urritzearen erruduna. Etxeetako eta industrietako hondakin eta isurketak eta nekazaritza eta abeltzaintza jatorriko kutsadura daude egoera latz horren atzean. Beraz, ez dago eskasia edo batzuetan gehiegizko ugaritasun arazorik. Uraren erabileratik eta kudeaketatik dator krisia. Erabilera lurraldeak eskaintzen duenari egokitzea da etorkizuneko gure erronka nagusia. Kontua ez baita nondik atera dezakegun ur gehiago, daukagunarekin zer egin dezakegun baizik. Horretan datza garapen iraunkorraren benetako gakoa. Gogoan izan,
ura dagoena da, eta egon behar duen lekuan dago. Fazez, egoeraz, edo kalitatez baino ez da aldatzen. Arazoa gurea da, ez urarena. Poema en el cristal. Limpia y clara. Lo sabe todo, pero no sabe a nada. Es como la vida. Dulce y salada. Los Elefantes taldearen eta Manolo Garziaren Agua bestiaren hitzaren laburpen labur bat baino ez da hau. 2019an sortutako kantu horrek ohore egiten dio urari. Intermon Oxfamek planetako populazio ahulenek edateko ura eskuratzeko jasaten duten egoera arintzeko egindako Gota de Agua programari laguntzeko. Abestia Intermon Oxfamen YouTube kanalean dago. Abesti hori entzun, deskargatu, biztaratu edo partekatzen den bakoitzean jarraipena ematen zaio proiektu solidarioari. 18 biztaratze, litro bat uraren baliokide dira adibidez. Jarri zure tantatxoa Intermon Oxfamen YouTube kanalean. Euskal Hidronimia, kulturaren eta uraren arteko lotura. Euskadiko urbideskak, uretako pertsonaiak, uraren inguruko topikoak. Hori guztia eta asko zere gehiago Uraren Tantak podcastaren hurrengo ataletan. Jarrai ezaguzu Uraren Euskal Agentziaren webguneko podcast bildumean.